that I carry to my demon hiding, all the things that I do. My time is coming soon, so I'm waiting. I'll be waiting
Ederki, mila esker. Baina, eberestera bueno. Nik nerea, ez zurea uste dut hori dela. Dena entzuten da, Hori, barruan daukan sobrean dauka itxarorena. Itxaro. Eta bestea aldatzea da eta listo. Ongi. Bueno, ni aurkezpena eta esiriko naiz, orduan. Eskarrik asko. Izutik engut, Eskarra baten Egunon, Deustuko Unibertsitatearen, Euskal Gaien Institutuaren eta Deusto Forum Gipuzkoaren izenean. Pozik hartzen zaituztegu gure artean, batu gaituena pozgarria data. Ekitaldi garrantzitsua da gaurkoa, bai parte hartzaileek zorran orain arte erakutsi duten mailagatik, eta gaur ere segurazki erakutsiko dutenagatik, eskerrik asko, Irene, Miren, Itxaso, Arantxa eta Juan Luis, eta bai ekitaldiaren gai eta helburuengatik ere. Ekitaldia bide urratzailea dela esatera ere ausartuko ginateke, hori esateko ausardia bagenu. Izan ere, emakumeen euskara batua, izenburu gutxienez harrigarria, jarri behartzaio, bada mai inguru bati. Eta harridura, alaxe egin zuen Euskal Gaien Institutuak, eta alaxe onartu zuen institutuarekin lankidetzan aritu den Deusto Forum Gipuzkoak. Egoki baino egokiagoa ikusi baitzuen, emakumeak leman izeneko zikloan, emakumeen euskara batua ekitaldiak ere lekua izatea. Eta alaxe onartu zuten, eraberean, hemen diren parte hartzaileek proposamena entzun orduko. Eskerrak eman beharrean gea, berriz, urratu edo berbalizatu gabeko bide honi heltzeagatik. Untzia itsas zabalean, alde batera eta bertzera errazki lemaz itzultzen eta gobernatzen dela idatzi zuen Axularrek. Bistan da, emakumeok badugula aski zeregin lemak geure ganatzeko, eta arian, eta ez justu errazki, gisa bateko eta besteko ontziak gobernatzen edo gobernatzen saiatzeko. Emakumeak leman zikloko lehen gonbidatu Catherine Schwitzerrek ederki erakutsi digu kirolaren ontziko lema beraganatzeak zenbat alegin zenbaterainoko indarra eskatu zion. Etxigabe, aurrera eginez, lortu zuen Schwitzerrek berarentzat eta emakumeontzat, kirolaren zati bat behintzat noka hastea. Gaurko gonbidatuek ere, erakutsiko digute, emakumeek nola parte hartu zuten, euskara batua sortzen, indartzen, zabaltzen, Euskaltzaindia 1978an Arantzazun elkartu zenetik onantz. Nola baita esatearren, euskara batuaren lemaz osorik jabetu ezpagera ere, gutxienez lemarien lemakide izaten nola aritu eta ari dien. Baina hori emakumeek berek azalduko digute, bideratzaile, koordinatzaile lana eman diogun Juan Luis Zabala idazleak akuilatuta. Aurkezpen hau bukatu nahi genuke, lehendik eta bin eskerrak emanez, parte hartzailei, biztan da, unibertsitateko agintariei, herri ordezkariei, ona etorri zeaten guztiei, eta streaming bidez Bilboko kampusian eta horrodeia nonbait gurekin zaudeten guztioi. Gonbitere egin nahi dizuegu, emakumeak leman zikloan izango den hurrengo ekitaldirako. Topada honek badu euskara batuaren sorreraren 50. urteurrenaren ondoan beste kokalukurik. Deustuko Unibertsitatean ere, Donostiako kampus honetan ere, euskaraldia gogotik ari duta. Lehengoz tiral 23 hona,
Euskaraldiak iraun bitartean, egunero Euskaraldi hitzeko letra eta kontzeptu bana lantzen dihardugu. E, erabilera, U, ulertzea, S, sormena, K, komunitatea, A, alegina. Gaurko egunari L letra suertatu zaio. Eta lorpena kontzeptua. Naita ere, ez genuen gaurko ekitaldirako kontzeptu egokiagorik topatuko. Aurkezpena bukatzeko, Euskaraldiko lorpenari eskainetako bertsoa irakurriko dizuet, hain zuzen ere, eta ondoren Juan Luis Zabalari emango diot hitza. Euskalki eta batua, mintzo entzumenak, dantzatuz interneten, plazetan barrena. Aurretik bada, baina, aipatu behar dena. Atzean egon arren, funtsezkoa dena. Lorpen egiazkoa, lorpen handiena, lehengo eta oraingo lema dutenena, oraingo eta biharko emakumeena. Toni, zuria da hitza. Egunon, azteko, eta eskarrik asko, abanto batzegatik eta honet hortzegatik. Azteko aurkezpen txiki bana egingo diet, hemen dauzkagun parte hartzailei, Wikipedia begiratu gabeko bat-bateko edo, nire horitzapenetan oinarrituaz, gehien bat kazetari moduan, Laurak ezagutzeko aukera izan dut, Mirenen kasuan gutxiago, Miren kasuan bestera batera. Miren irakasle izan nuen hemen, EUTG-en, orain dela urte batzuk, esan dezagun. Eta gaur itzen duen gai honi buruz, euskara bateari buruz, nire kasuan oso importante izan da, ze nieto horrentzan askoititik alfabetatu gabe ona filologia ikastera, eta neurri batean zorionez askoitiar bakarra nintzenez, hasi nintzen batuaren munduan sartzen oso modu naturalean, eta hor hiru gidari gogoratzen ditut, batua modu natural horretan sartu zigutenak, eskolaren, beren irakasle lanarekin, Felipe Iurramendi, Patxi Altuna eta Miren Azkarate. Gehiago ere baziren, baina, batuaren naturaltasun hori gaur egun, aipagai izango dugun hori ez, batua ez dela plastikozkoa, hiru irakasle horiekin lehenengo egunetik ikusi genuen, eta hiru irakasle horien eredu nagusia, esango nuke, Koldo Mitxelena izan zala, pentsatzen hasita. Eta, batuaren, nire batuareko garraman horretan, Miren gakoa izan zen, ezta. Arantxa berriz, naiz eta aspaldia zine egunkarian lanean, kulturaren munduan, ez dakit, behar bada urte asko intzitulako libururik argitaratu gabe, edo behar bada harrapatu nindulako ni urte horietan eszedentzian, oso berandura arte ez nion elkarrezketarik egin, ez nuen ezagutu aurrez aurre, baina, azken urtetan bi elkarrezketa egin izkion oso gogoan dauzkadanak, bata haurtzarari buruz hemen Ametsa gainean, eta, kontatu zizkidan hori bere txikitako horitzapenak, hemen ingurukoak, Txominen jaio zan, justu ni orain bizi naizen etxetik oso gertu, gero jakin genuen ez, eta gero bere etxean ere egin elkarrezketa, eta bere bonsaiak ere erakutsi zizkidan, eta beste alderdi hori ezagutu duen, ezta. Ez dut esan, baina zeratik panpos idatzizunetik, gure literaturaren aitzindari nagusietako da, eta hori Wikipedian badago eta ikusiko duzu. Itxarori buruz zer esan, egunkarian eta berrian, izan da, ez dakit, makulu ezinbestekoa, behar genituen kolaborazioetarako, ez nahiz goratzen inoiz ez eskorik eman digunik, eta beti gainera baiezkoak ziren humorez eta bizipozez emanak. Eta gainera, gero eta gutxiago, baina basun beste balio erantzi bat eta zan bestaldeko izatearena eta emakume izatearena. Hori
Orain begiratuta egunkariaren hasierara, egunkaria eta orain berria inertzia hutsez Gipuzkoa zentrista da, nahiz da saiatu ez izaten, eta Itxaro, beti izan da, muga gainditzeko elementu ezinbesteko bat, gainera Itxaro nahi bada, Baxena Bartarra da jaiotzez, Lapurtarra da bizilekuz, eta Zibereraz ere badaki, beraz, perfektoa da. Eta esan bezala, beti bere jarrera zerbait eskatu diegunean berriatik edo egunkariatik, eskergarria izan da. Irene berriz, lankide izan dut urte askotan, esker txarreko lan batean esango nuke, zuzentzailearena. Eta, mende honetako, mende honetako euskarazko egunkari bakarrak mende honetan eta mende aurrera badoa, izan duen zuzentzaile taldearen zuzendaria mendearen hasieratik, ez? Euskaltzain urgazle da orain egin berria eta meritu handia du. Eta esan bezala, redakzio barruan ez da, esan dezagun, eskerra honeko lana, baina Irenek beti oso modu serioan eta sinistuta egin du, eta, atzera begiratuta oso eskertzeko da zuzentzaileen lana, ez? Behar bada, zuzentzen dizutenean ez dezu etzea konturatzen, baina denborarekin ikusten dezu eta ikasten dezu ze balio duen lan horrek, ez? Eta aurkezpen txiki horren ondoren, gobidatzen zituztet, ez badituzue ondo ezagutzen, Wikipedian eta liburuetan, eta badezue beraien berri. Eta azteko, galdetuko nizueke zuei, euskara batuarekin zuen harremana, lehenengo harremana noiz izan zen, nola gogoratzen dezuen. Igual zu hasita, Arantxa, harreman hori bestena baino lehenagoko izango zela. Ni egun onda eskerrik asko eskainitako arretagatik. Ni familia euskaldun batean sortua naiz, orduan euskaldun zarra naiz, baina ikasketa guztiak gazteleraz egin ditut. Eta ni alfabetatu nintzen Gipuzkoeraz. Donostiko udalak zeukan eskola batean, Maria Dolores Agirrek zuzentzen zuena, Garoa eta Kresala irakurtzen alfabetatu ginen gu. Eta gero, 79an, sartu nitzanean, jarri nitzanean harremanetan Ibon Sarasola, Ramos Eiza Vitoria, Gabriela Aresti eta hoiekin, hoiek ordurako egina zuten batuaren autua. Nik ez nion nire buruari horrelakorik planteatu, baina ulertu nuen berehala arrazoi zutela. Baturik gabe ez genukela izango unibertsitaterik, ez edabiderik, ez literaturarik, ez zer. Orduan, hor jarri nintzen ni harremanetan, baina beti beraien atzetik. Nik esan nien, 70ean, esan nien, zuek agindu eta nik bete. Eta geroztikan, ia 50 urtetan, hola mantentzen naiz. Nik ez daukat hizkuntzari buruzko hausnarketa universitariorik, maila emango lukeenik hemengo eskola batean, eta ez dut izan nahi ere. Mantendu nahi izan dut hizkuntza freskoago, hausnarketa gutxiagorekin. Orduan, nire merito bakarra da ulertzea, haiek arrazoi zutela, eta oso zaila eta oso itxusia izan baldin bazan ere urrengo 12 urteetako borroka, izan zala Euskaldunon labelarekin, amorru izugarria batzu bestien kontra, gero ezagutzen ditugun gauza horiekin, haiek arrazoi zuten, eta nire merito bakarra da, 20 gutxi urte nitula, adinkidea, pentsatzea, hauek arrazoi dute, eta arrazoi dutenez, hauekin bat egiten dut, eta esnekina orduan, hori gero bizitzak irakatzi zian, olako pausoak emateak bere prezioa duela. Esnekin zenbatetan ordaindu beharko nuen. Alare, garesti ordainduta, iruditzen zait hartu nuela parte abentura polit batean. Euskarari
eta honekin bukatzen dut, mende askotan gertatu zaion gauzarik oberena euskararen batasuna da. Eta hasieratik hor egotea, bestik espadare, bigarren mailan, gauza atsegina da, niretzat. Zuk itxaro, horagarretik... Bai, nire Arantxa bezala, eta behar bada hemen beste zume bezala familia euskaradun batetik ateratzen naiz, baserritarrak, nola egan arketipiko, familia arketipara. Bera, gero, 6 urte eta 12 urte arte galdu nuen eskolara joan, eta galdu nuen. Eta hasi nintzen euskara berriz ikasten, 12 urte alde hortan, eta hasi nintzen herria irakurriz. Herria irakurriz, eta beraz, iparraldeko euskal mota ikasten nahi nintzen, geroago ikasi nuen euskara hori, herrian irakurtzen nuena, jadanik iparraldeko batu bat zela, bazuen 100 urte erabiltzen zela, hegoaldean ez dakit, baina iparraldean izan dira beti astekariak euskara hutsean, hori 19. mende bukaeratik, eta orduan jadanik, orduko euskaltzaleek, bazakiten behar zela guzientzat ulergarria zitekeen euskara mota bat. Siberotarrek biztan dena beren nola egan, euskara moldea txikitzen zuten konstanten, eta horiek siberotarrez izkiatzen zuten euskalduna astekarian edo egian. Eta ni hortik heldu niz, egan behar dut euskara ikasi dudala molde salbai batean, hau da, eniz pasatu ez ikastolatik, ez gabe eskoletarik, hartu ditut orduan ziren gramatikak, hau da, alafitena, hiztegia haizegarbiak atera zuena, Maija Minaberrik praktikoki egin zuena, eta berantago Txilerdegiren gramatikarekin eta hola baliabideekin brikolatu dut ene euskara. Eta behar bada hori nabaritzen da idazten ditudan tekstuetan, alako brikolare bat, kolaje bat bezala, kolaje hobe da, brikolaje baino. Uste dut horrekio onartua dela mundu kultuan. Kolaje euskarak kolatu bat, dekuzietarik, eta gero Manes erdodentzia txart poetari esker, hasi nintzen, hegoaldek mugaz oraindiko euskarari hurbiltzen, zentarek pasatu zizkidan Arestiren lehen liburuak. Eta Lur argitaletxean plazaratuak ziren lehen liburuak, eta horrekin hasi nintzen, hemengo euskara mota ezagutzen, eta gero hasi nintzen argian, zeruko argian idazten, eta hori 80ko hamarkadak zeruko argian idazten harrapatu ninduen. Eta orduan ere halako kolaje bat egiten nuen. Eta ez ginuen oraindik batua deitzen iparraldean hori. Guretzatzen gehiago hegoaldeko euskara. Eta uste dut luzaz gelditzen dela. Geroxago uste dut badirela galdeak eta nik hortan utziko dut, mementoko. Miren, zuk... Nik etxean euskeraz ikasi nuen, Karmel Esnalen ikastolara joan nintzen, 5 urtetik 8 urte arte, gero mojetara, eta hor euskerarik etzegoen, baina etxean euskeraz egiten genuen, eta gure kasuan familia osoa Bergarakoa izatean, etxean Bergarako, ez dakit, euskalkia tokikoa hitz egiten zen. Ama poliki moldatzen zen hemen inguruko euskeran aita eta izeba baterez, eta osaba erdibidean. Noan eretzat, hasieratik normala zen etxean modu batera hitz egitea, familiakin baserrira joaten ginenean, edo herrira joaten ginenean modu batera hitz egitea, eta eskolako lagunekin eta beste modu batera hitz egitea. Eta horrek horrela iraun zuen etxe honetara, 72an filologia ikastera etorri nintzen arte. Eta nik ere hemen Patxi Altunarekin topo egin nuen, eta Patxi Altuna ordurako kanpaina bete-betean ari zen aditzaren paradigmak eta batasunaren inguruan zeuden, oraindik gomendio edo erabaki apurraiek barreiatu nahian, eta taldetxo bat etortzen ginean goizeko 8:30 uste dut, berak aparte ematen zituen eskolak doain, ez genuen horregatik ezer pagatzen, eta horra hasi nintzen aditzen zorioneko paradigmak eta beste hainbat gauza ikusten. Eta aldi berean
etxean betidanik hartzen zelako zeruko argia, oso konstiente nintzen ordurako Euskara batuaren inguruan nolako eztabaidak zeuden. Patxi Altunak 1972an argitaratu zuen Mitxelenaren idazlan hautatuak, beraz horiek ere berehala iritsi zitzaizkidan esku artera. Duan, oso modu esango nuke ni ere oso modu naturalean sartu nintzala batuaren munduan. Egia da eskolak hemen gaztelania ziren, klasean oso giro euskalduna genuen, garai hartan 2 urte izaten ziren komunes deitzen zirenak, gero historia edo psikologia edo kazetaritza edo egin nahi zuten guztiek egiten genituenak, eta orduan promozio berekoa gera, Ramon Etxezarreta, Koldo Izagirre, eta beste hainbat. Oso giro euskalduna zegoen klasean, oso modu naturalean sartu nintzen batuaren bide horretatik. Zuk Irenea? Etxean euskalduna gara, baina nik irakaskuntza ibilbide guztia erderaz egin nuen. Hasi monjekin lehenengo, eta bukatu etxe hontan bertan historia ikasi nuenean. Garai hartan euskal filologia bakarrik akusten zan euskeraz, hemen etxe honetan bertan. Niretzako, bidali zen izkigutenian zeak galderak eta pentsatu nuen, pentsatu behar izan dut, enaiz konturatu nola iritsi nintzen ni batura. Horrek pentsarazten dit oso modu naturala izan zala niretzako. Erderaz ikasita ere, Hernaniko institutura iritsi nintzanean monjetatik institutura, hor kulturzaletu egin nintzen. Orduan nintzen konturatu, baina bain konturatzen naiz. Eta kulturzaletu nintzenez, nahi eta nahi ez, batu zaletu nintzen, eta orduan antxe hasi nintzen batua ikasten. Gainera, ekarri nahi dut gogora oso irakasle honak izan ditun, euskeran bai Xabier Olarra eta bai Joseba Urteaga bilak oso itzultzaile honak eta ezagunak. Eta haiek pasatzen zizkiguten, liburuak eta gogoan dut, Txillardegi eta Arantxaren Zergatik Panpox orduan irakurri nuen, eta hua izan zen mundu bat deskubritzea. Eta gero, naiz eta historia ikasi berriro erderaz, nik lagun artea eta euskalduna topatzeko suerte izan nuen institutuan, lehen ez bezala, monjetan ikasita horrek eramaten zaitu, kalean ere lagunekin euskaldunak izan dare batzuk gure artean erderaz egiten genuen, eta hori ni Hernanikoa naiz, oso gauza normala zan gure garaian. Normalena hoixe zan. Eta esate izuet, niretzako nik uste hor klik bat egon zala, institutura iritsi nintzanean, eta gainera, esate izuet, enintzan iritsi igual euskera batura euskararen bitartez, baizik eta kulturaren bitartez. Azken batean batua euskararen instrumentu kulturala baita, nire ustez. Eta gero, ez dut aipatu gabe utzi nahi, niretzako importante izan dalako, nire alfabetizazio prozesua edo bukatzeko eta ondo bukatzeko, ekak izan zuen garrantzia ere. Irakaskuntza arautuan erderaz aritzen nintzenez, ikasi, institutuan ikasten hasi nintzena, ekan, bukatu. Hori sekula ez da bukatzen, galdu esperantza. Segitu barko dezute, gu baina zarragoa zaretenean ere ikasten, eta hori du ederra. Baina, nola baita esateko alfabetizatu erabat edo esateko bai, emakume hau alfabetizatuta dago, hori aekaren zera izan zen. Aekaren bitartez egin duen. Ikusten dut zuen kasuetan, nahiko modu, esan dugu, naturalean edo, igual Arantxaren kasuan, sentitu zenun kontrakotasun bat, zuk aipatu duzu Patxi Altunare kanpainan zegoela, baina, orokorrean esan daiteke dudari gabe sartu zatela batuaren munduan, ez? Baina gaur ikusten dugu, batez ere, berda arnazgune deitzen dien horietan, edo ni askoitiarra naiz eta ikusten dut, badagoela alako, joera bat, esateko eske batuan ni ez naiz ni sentitzen, nik olako gauzak entzuten ditut, edo jarri dizut aurra adibide bat, Ondarruko zapatu azulen, kartel bat jarri zuten, Babosuk ureta, ez dakit ulertzen den, Babosuk ureta, hau da, esango genukena, nola esango genuke, Jesus,
erlejarioak uretara, edo babosoak uretara, babosuk ureta. Eta badago joera bat, batutik ies egiteko, talako, bueno, eskualkiaren edo norberaren herriko euskararen marka zeratzeko. Zuek hori zeren ondorio dala uste dezue, edo nola, ze iritzi duzu horri buruz? Bueno, nola ez da horremeste denbora horretaz aipan mena behintzat egin nuela Arantzazuko kongresuan. Nik uste dut gogoratu beharko genukela Mitxelenak hasieran zer esan zuen, Euskara batua zertarako behar genuen. Eta esaten zuen batez ere idatziaren barrutirako eta idatziaren barrutian irakaskuntzarako eta ez horrenbeste literaturarako. Gero, Mitxelena garai hartan 78an ez berak eta ez beste askok pentsa ezin zuten zorioneko errealitate bat etorri da, ez perfektu bat, ez da gutxi horik ere, baina orduan genuna baino askoz gehiago, baditugu edabideak, ahoz ere ari direnak, eta edabide horietan zenbait momentutan, eta ez beti, zenbait momentutan horrere behar da ahozko eredu batu bat. Baina behar badak gentozen, historiatik gentozelako dana batera nahastu zaigu. Eredu batu bat, estandar bat, osatzea, garatzea, hizkuntzaren nola esango nuke, estatus plangintza egitea, hau da, euskera administraziora edabideetara, eskolan maila guztietara, enpresa mundura maila txikiagoa, baina edatzea, eta badirudi azkenean, euskara batua, hau da, aldaera estandarra besterik ez daukagula. Eta hori, inguruko hizkuntzai begiratzen baldin badiegu, ez da inun horrela izaten. Bizirik eta sano eta osasuntzu dauden hizkuntzatan badute aldaera estandar bat formala, erabilera formala eskatzen danean baliatzen dutena, eta badituzte beste 1000 aldaera, ez hain formala, lagun artekoa, iaia irreberentea izan daitekena, etxekoa, eta badaude hizkuntzaren erregistroa esaten zaienak. Eta guk horiek, ez dakit, pentsatu dugu berez biziko zirala, eta orduan, momentu honetan ikusten dugu, leku askotan, euskara galduzan lekuetan, eta orain eskolari esker, bueno, ez dakit berreskuratzen edo, behintzat, belaunaldi gazteek euskara ikasten duten leku horietan, hor, batua besterik ez dago, esan edut aldaera estandarra eta ikusi beharko da horiek nola eman dezaiek egun beste erregistro bat balioko diena gelatik kanpo euskara erabili ahal izateko. Eta euskara oraindik ere hitz egiten den eta euskara bizirik dagoen lekuetan etorri zaigu ez euskalkiaren tokian tokiko hizkeraren errebindikazio hori. Baina berriro ere Mitxelenak zer idatzi zuen eta asko idatzi zuen soziolinguistikaren ikuspegitik, beti esate zuen, hain zuzen ere garai hartan euskera batua ez, etxeko euskera nahi zutela eta zeruko argiako eztabaida horietako baten, Mitxelenak erantzuten du esanaz, etxeko euskera ez da sekula erakutsiko eskolan, ez hemen eta ez inun. Etxeko euskera ahozkoa da, eta idatzira pasatzen garenean horrek beste erregistro badauka. Eta horrelako kartela jartzen direnean, idatzian ari gara. Beste gauza bada esatea, aditz laguntzailea igual ez da forma batua izango, igual hemengoa izango da. Lexikoan behar bada ez da forma zabalena erabiliko, forma igual erdalkutsua daukana ere erabiliko da. Baina babosoak horrela idaztea, gero baboso hitza bai edo ez, baina babosoak horrela idaztea da nere ustez gutxienekoa. Eta bestea da ahozko erregistroa, eta gauza asko ari gera nahasten, eta ez da erreza, baina batuak balio duenerako, eta besteak askotan neri ez dit balio, bai balio dizu, behar duen funtziotarako, eta landu behar duzu beste zerbait, eta aberaztu, eta txisteak egin, eta dizerdit esan, eta erreibindikatu eredu hori, baina behar den momentutarako. Nere iritzia. Nik uste dut, guztiz ados nago, nik uste dut erregistroak eta zer den ahozkoa eta zer den idatzia, dena egin dugu alako ototun revolutun bat, eta oraingoz ez gerala gai.
bereizteko noiz bat eta noiz bestea, noiz dan egokia erregistro bat, noiz dan bestea, eta erregistroak ez ditugu bereizten ondo. Lenguan ikusi nun Twitterren, bazegoela hor nunbait tabernaren batean, kartel bat jarria, komuna ondatua egon nunbait, eta jarria zeon. Izorrauta do, izorrauta esekin. Baina azpian jartzen zuen, elebitan baitzeon, azpian jartzen zuen, no funciona. Eta, joño, hor ze gertatzen da, euskerari eskatzen diogu, erderari eskatzen ez diogun gauza bat, ze bestela, horren parekoa izango litzateke, erderaz jartzea ez da jodio, eta azpian ez dabil. Alegia, erderaz ondo bereizten duguna, euskeraz ez dugu oraindik ondo bereizten ikasi. Eta, bueno, bide horretan goaz, uste arazoaz ohartu garela, garaiz. Eta konponbidean jarri behar dugula. Hor, nire iruditzen zait, batuaren leia horretan, gertatu zen, etzetozela bat, jarrera politikoa eta hizkuntzarekiko jarrera. Momentu hartan, eskuinari, legokioke jarrera kultista bat, eta ezkerrari jarrera populista bat. Baina aldrebes gertatu zen. Orduan, tradizio idatzia eta aldarrikatzen zuena ezkerra zen, eta eskuinak rebindikatzen zuen etxeko euskera hura. Orain, ari gera gure onera etortzen. Orain, ezkerra ari da jarrera populista batera heltzen hizkuntzan. Do, babu, zuk hitz bat baldin badaukazu, eta hitz hori erabiltzen bada bakarrik auzo batean, tira. Oain, lortzen badezu hitz bat, bakarrik hango baserrian erabiltzen dana, hori jatorrena. Guztiok ulertzen duguna, ez. Bitxikeriak, bazterkeriak, baina igera, normaltzen jarrera politikoa eta hizkuntzarekiko jarrera hori da, besteak beste gertatzen ari zaiguna. Eta iparraldean ere hori gertatu da, pixka bat, erakutsi da Euskara batua, Euskara iparraldeko batuaren kontra etortzen zela, borroka linguistiko bat bezala presentatu da 80ko hamarkadan, behar ginuen hautatu bat edo bestea. Eta bat hautatzen begino, iparraldeko hautatzen begino etxekoia ginen, beraz gainerat bekaitzak eta ez genuen partekatu nahi gure altxora Euskal Herri osoarekin, eta batua hartzen baginuen bestentzat ginen hegoaldekoak edo borroka armatuaren aldekoak, bazen olako filiazio bat egoera politikoaren eta hizkuntzaren artean. Gero egia da, azken 40 urtean gauzak asko aldatu direla ere, eta Euskara batua ez dela orain presentatzen edo aurkezten, ez zaikula aurkezten, derrigorrezko hautu bat egin behar ginu bezala. Euskara batuaren zale amoratuek izan dira, eta gauza asko entzun ditugu, gure iparraldeko Euskara kiskilortan izkiatzen ginuelakoan, eta egan nahi dut zaleek, erraiten den bezala, sorta bat eman dute beren ardoan. Eta orain, ikusten da orokorrean, Euskara batuak ere, euskalkietako altxorrak bere ganatzen dituela. Beraz, Euskara batua ez da gehiago euskalki bat gehiago, Euskara da. Euskara bilakatzen ari da, eta guk ditugun zokokeriak, etxekoikeriak, bazterkeriak oro integratuak suertatzen dira, eta en ustez hortara joanen da, hizkuntza registroak nahi balima ditugu, idatziz ere, ezingo dugu beti espainoletik hartu iz bat, eta hitz hori iparralderat ere zabaldu, egin dugun bezala, orain gu ere haseagira, etxerat itzuli erraiteko, etxera bueltatzen iz. Eta boligrafoa hartzen dut, eta holako hitz asko baditugu, frantsesezko hitzak sartzen ginituelarik horiek ez ziren egokiak, espainolezkoak hartzen ditugularik eta erabiltzen ditugularik, horiek egokiak dira,
batuaren izenean. Ez, baina horrek ez du zer ikusirik batuarekin. Ez, Beste kontu bat da. beste kontu bat da, baina batuaren ideiak hori eramaiten du berarekin. Bai. Eta hemen ez duzu esenditzen, baina gukan senditzen dugu beste kultura batetakoak girelakoan ere denbora berean. Hortara joanez, hasi da iparraldean, moda bat, ez dakit nondik hasi den, judeo-kristaua den moda hori, baina orain euskaraz hutsak egiten dira. Eta hutsak dira gehien bat gure euskalkietan erabiltzen ditugun hitzak edo joerak edo sintaxia horiek euskara batuarekin konparatuz huts bilakatzen direnak. Arrazoina dute egiteko horren egitea, zenta euskalkian edo iparraldeko euskara batua emeki desagertzen ari baita ere adin klase oso bat desagertzen ari baita. Zenta 50 urtez gainekoek zuten euskara hori eramaiten, horiek ziren herriaren, euskaldunaren irakurleak, eta horiek desagertzen ari dira, eta hazten ari den belaunaldi berriak hemengo eredua dauka berarekin, beraz dena ongi dabil gure lokaldean. Nire ustez, barkatu, muinean dagoen kontua da, ez da kigula ondo batua zer den. Eta horregatik, registroak eta horrekin daukagu alako nahasmaz bat, eta baitazu hain esaten aizinean horrekin ere. Oso ikuspegi estua izan du batuarena. Batuari emaiten diogu frantses hizkuntzan, gramatikan eta epaitzen dugun, ebazten ditugun gauzen karga berdina emaiten diogu. Baina ezin diogu hizkuntza ereduari leporatu bere ardura ez dana. Gogoan daukat hain dela denbora desente, Koldo Izagirre ari omentzan idazten eleberri bat, eta hor portuko burua, eta portuko langile bat, batera, izketan, ez dakize ez tabaida zutela. Eta berak, esan zuen, ez daukat arazorik esplikatzeko ze euskara erabiltzen duen Pasaiko portuko langileak. Oain, buruak, ez da batuaren kontua, ez du sekulan euskara egin. Eta gure agintarien artean, euskaraz egin duten batzuk, helarazi dute, etxean ikasitakoa, heriotzaraino, tartean hobekuntzarik gabe. Gaztelerakin gertatzen ez den bezala. Esan nahi dut, ez dala bakarriki eredu kontua, da sozio zera. soziolinguistika da azken batean. Aristokratak nola hitz egiten duten euskeraz, ez dakigu ze aristokrata euskaldunik ez dugu izan, bain dala ez dakizima denbora. Eta txakurrekin baizik ez ziren. Hori da. Orduan kontua ez da bakarrik hizkuntza ereduaren baizik eta gure soziologiaren. Behar bada 50 urte pasa ondoren eredu estandar aski garatu eta osatu bat baldin badugu, bada garaia orain hainbat jenderen artean beste gauza hauek guztiak eztabaidatzeko eta ez dakit zerbait. Adibide bat jarriko dizuet. Neri askotan tokatu izan zait azaltzea zergatik batuan hobetsita dagoen edo estandarizatuta zergatik dagoen auto eta ez kotxe. Hori berrian, magina bat aldiz. Ez zergatik? Iparraldean kotxe ez talako arrunta, ez da esaten. Edo etzan. Hasi gira erabiltzen. Hasi gira erabiltzen. Gaur egun bai. Orain. Eraman dugu, niretzako hori, posala gertatu da, baina hain zuzen, hemen ulertzen zen auto eta automobil, hemengo jende zaharrak asko esaten zuen. Bai. Eta orduan, ipar eta hego biletarako balio zuen. Ez dugu batzutan eskuzabaltasun hori ere falta izan zaigu. Nik askotan esplikatu behar izan dut, ez idatzi zazu auto. Eta zergatik eskotxe, hala esaten da, naturala da, ez dakiz zer, baina eredu nazional batean ari gara, egunkari nazional batean. Behar bada, zure herriko, ez dakiz zer, aldizkari batean oso ondo dago, kotxe erabiltzea. Orduan, gauza horiek bereiztea, eta batez ere gauzak zergatik erabaki diren bezala, hori pixka bat sozializatu edo jendarteratu edo ez da oso ondo egin, edo ez dugu egin.
Ez dut inorri bota kulpa, hola, zea, hau denon arteko zera bada, ez? Baina, ulertzen desunean, zergatik auto bai berrian eta kotxe ez, gero ados egongo zara edo, ez? Baina ez tezu pentsatzen inoren kapritxo badanik, edo gramatikoen ez dakizek apeta. Eta gauzen zergatia ulertzean ikuste oso importantea dela, eta arrazoi guztia kasu soziolinguistika da, eta lagunarteko registroa zergatik ez da, zergatik galtzen ari da, eta noa zergatik, bestea beste, fikzioan ez talako landu ikusentzunezkoetan, erradina, eta bestela erderazkoa da, tsunami bada. Orduan horri nola ingo diogu, aurre, hain gutxi izan da. Erresago da esatea, batuaren eredua ez du funtzionatzen, esatea baino nik ez dut hau nahiko menderatzen funtzionatu arazteko. Norbaitek esaten badu nik batuan ezin dut ondo hitz egin, nik errespetatuko dut. Ezintasuna berea da, ez hizkuntzarena. Nik ez dut hobeto idazten ezin dudalako, ez batuak usten ez didalako. Akatza mugak nereak dira, ez hizkuntzarenak. Eta zuk planteatzen dezuna da, edo tribuaren hizkera, edo nazioaren hizkera. Eta hori da batuarekin eman dugun pausoa. Ondoko galdera da. Orto gutxitan, eta danak horrika. Baina tribua ala nazioa, hori da. Ze nazio? Ze nazio? Ondoko galdera da, ze nazio? Hor, bakoitzak izango du bere irudia nazioa. Hizkuntzaren aldetik gana ere. Hizkuntzaren aldetik zazpi lurraldena. Hoi da. Ados. Euskaldun guztien komunitatea deitu dezaiogun horrela, nahiago... Ez goaz horretara, baina. Ez goaz horretara, etxaro. Ez dut uste. Ez hori da, ere masa kritikoa ez dugura egiten. Koldo Zuazok esan omentzun, Euskara Batua ondo egintzala, baina sozializatu geizki, ez? Zer egin beharko litzateke, bete aipatzen den hori, ez? Hizkera informal hori, batasunean ere hizkera informala ukitzeko, fikziorako edo egunkaritarako, eta zertan utxe egiten du? Soziologia horretan zer kutxe egiten du? Zeratik dago batuaren kontrako edo batua arroz sentitzeko joera hori gaur egun gazte gehienak euskaraz eskolatzen direnean hemen, hori egiten da pixka bat harrigarri, ez? Gazte gehienak euskaraz eskolatzen dira, baina ikastola bakoitzak badu bere eskualdeko euskara du gero erabiltzen. Batua du lakurtsoetan eta lekzioak emaidean, baina gero eguneroko harremanean ikastolaren baitan, lekuan lekuko euskara dut erabiltzen. Baina pentsatzen orokorrean. Idatzian batua erabiliko dela. Hori da, batua gelditzen da, idatziko gauza bat bezala. Irakurtzea bezala edo euskaraz idaztea bezala, irakaslearen eta ikaslearen arteko gela deitzen den eremu hortara kantonatu. Eskolari lotu egia behar bada, ez? Eskolari utzi zaio hemen utzi zaio asko, ardura asko, eta uste dut alde hortarik behar ditakera behar bada, sendiarazi euskara ikasten duenari, euskara hori dela eskolan ikasten duena, batua hori dela, baina ere batu hortan arrago bat bezala dela, hori Xabier Letere, Nafarro arragoa, euskara batua arragoa, denak bere baitan dituela. Euskara batuaren eredua, aztertzen balima da beste euskalkien eredu berdina da gramatikalki eta gauza zonbei dira aldatzen eta batura. Eta uste dut hori dela falta jende bakotxa ongi sendi dadin euskararen baitan. Nik nola nahi ere Arantxak esan duen zerbait hartu nahiko nuke berriz. Errua ez dela ereduarena, erruan norberarena dela ez baldin baduzu behar beste behar bezin ondo ezagutzen edo. Eta nik alde horretatik eta soziolinguistika hitza behin baino gehiagotan aipatu dugu
Gogoratu nahi ditut ikerketa soziolinguistikoetako emaitzak zer esaten diguten. Egia da, 25 urtetik beherakoen artean, 16 eta 25 urte bitarte horietan, 64 edo badirela elebidunak, baina horietatik azkenengo datuek esaten dute 56, horietatik erdiak baino gehiagok eskolan ikasi dute euskeraz. Beraz, etxean ez daukate. Horrek esan nahi du, familia sarerik ez dago, eta askotan inguruko sarerik ere ez dago. Beraz, eta horietatik 56 gutxienez esaten du, asko erosoago sentitzen dela gaztelaniaz euskaraz baino. Hor ez dago kapazidaderik eredu estandar horretatik beste erregistro informal lagun artekoago, eta horiek azken batean izaten dira ez dakit norbanak pertsona bakoitzak sortzen dituenak, baina bai talde batek, kuadrilla batek, idazle batek, hori da neri eskatzea ni inglesez, moldatzen naiz gutxi gora bera, moldatzen naiz kongresu batera juteko edo asko kostata artikulu bat idazteko. Neri ez eskatu entenditzeko askoz gutxiago hitz egiteko, serie baten edo bestean edo ez dakit nora junetan kalean hitz egiten dan hori. Eta horretaz jabetu egin behar dugu. Ze aurrera pauso handia izan da, baina baditu bere mugak. Horregatik esaten nuen, hoiei nola helarazi beste zerbait. Eta hor, Euskaltzaindiak edo maila akademiko formalak ez du egin gorrasko dute idazleek, gazte jendeak beste modu bateko sorkuntza lana egin dezaketenak. Eta aldiz, euskera bizirik dagon herritan, nik esango nuke gazteak nahiko ondo moldatzen dirala, eta Elisabetek aurkeztuzun Arantzazuko azkenengo kongresuan komunikazio bat, azpeite ingurukoak zian, ez da nola moldatzen diran WhatsAppean eta ze eredu. Niretako hori oso egokia da, ez da, baina WhatsAppeko erabilera informal ez dakiz zer horretan ari dira asmatzen. Zer gertatzen da Donostian, eta hori gertatzen da gazte askokin. Gehienak bizi dira inguruan elebidunak 40tik bera diran hiri edo hiriburutan. Errealitate horretan pentsatu behar dugu zer egin. Hor kontua ez da, batua hotza da, ortopedikoa da, plastikozkoa da, ez. Batua da eredu bat bere iritziz oso ondo funtzionatzen duna, administrazioan gauza formalak egin behar dituzunean, edabideetan artikulu serioak idatzi behar dituzunean, edo albistegi bat aurkeztu behar duzunean. Eta gero, bestelako ereduak, erregistroak landu beharko dira edo ikusi beharko dugu noraino iritsi, nola zan, babosuk ureta, horretara iritsi gabe. Irenek idatzi zuen dela gutxi berrian, euskaltasun aktiboa behar dela, euskaldun osoak behar direla, eta hemen aipatu da, ez ba, arazo ez da batuarena, da, zenbateraino dagoen iztuna batuaren erabileran batua, ez? Baina, klaro, gizartaren inertziak ez zaitu batua erabiltzera bultzatzen, edo behintzat batua registro batzutatik aparte erabiltzera bultzatzen, ez? Orduan, nola lortu batua zabalago egitea, registro informalagoetara ere iristea, euskalkiak erabili behar dira horretarako, edo ez? Injustua da hori hola izatea, baina gaur egun ikusita gure egoera soziolinguistikoa zein dan eta bidea zein dan, sentitzen dut, baina euskaldun jendeari eskatu behar zaio euskaldun aktiboa izatea, ze bestela, bai hegoaldean eta bai iparraldean, erdaldun aktiboa zara. Euskera batuan egiten ez dezun guztia, erdera baturen batean egiten duzu, edo frantsesez edo espainolez. Ez dago besterik, zinema ikus entzun, musika entzun, literatura irakurri, informatu, berdintzai webunetan, batuan egiten ez duzuna, beste batu batean egingo duzu. Euskara batuan egiten ez duzuna, beste batu batean egingo duzu. Orduan, ze gertatzen da gu, denok erdaldun aktibo eta pasiboa gara nahi gabere. Zu kaletik zoaz edo telebista piztu
utzen duzu, pizten duzu, eta zer duzu? Erdera, eta etengabea igera erderaz ikasten. Devolución caliente, ikasi dugu, nun ikasi dugu devolución caliente esaten. Ez dugu inon ikasi, baina ikasi dugu, ezta? Ba, hori da makinaria bat erdera daukana eta euskerak ez daukana. Beraz, eta ondorioz, eta injustizia handi bada, behin Arkaitzkanok esan zuen, inhumano deitu zion. Inhumano euskaldunoi eskatzen zaigun idazlei eta ari zala, idazlei buruz ari zala uste dut, baina irakurlei ere beste inbeste gertatzen zaien. Alegin inhumano bat, ba sentitzen dut, edo egiten dugu, edo esan dezagun. Bida, erdaldun izango gara, eta hau izan zen nire aiton amonen gauza bat. Ematen du erabateko egia izaten nahi naizela, baina uste dut, guaintxe dala momentua, erabakitzeko. Erabakitzeko ze hizkuntzatan bizi nahi dugu. Bai. Baina nori... Elagin handia eginda, eta oain gazteak, pentsatzen dut, prest daudela egiteko. Batuarekin batera egin beharko dute, neurri batean, ez du balio hemen esateak, batua ez da naturala. Orduan, naturala izango zaizu, erdara batua. Zuk aukeratu. Bai, guztiz ados. Bai, eta hor, gazteak dira bero-bero gauza aldaketa horren egiteko guk ez bezala. Iraiten duten bezala bero-bero dira. Egan nahi dut, ere, ez dela baitez bada batuaren autua, da euskararen autua. Bai, dena bat baita. Uste dut hemen nik aintzina, batua hitza utzi beharko dugula baztegerat eta euskara da orain. Euskara batuak, enetzat hori da, erantzitsua euskara batuak bere baitan dauzka beste euskalki guziak eta beste joera guziak. Edo euskalkiak dauzka batuaren, da pixka bat mundu txikia eta mundu handia bezala biak inbrikatuak dira. Ez dira bi mundu aparte, baizik, bueno. Dena batera da, multzo bakar bat, eta euskara batuak egiten dugun horrek, iraun behar balin badu, euskarak du iraunen, azkenean, horren buru, eta euskara anitzak, euskara biziak. Baina euskara... Jakinik, badela eredu bat, erran dugun bezala, kazetaritzarako, telebistarako, eta telebistan ere ikusten dugu, emankizunak badira, eman dezagun asko maite du gailuga ekstrem, eta hor, euskalki guziak nahazten dira, falta da, ipajaldeko kandidatu bat, eta beste adibide bat emaiteko euskararen, nola egan, euskararen arago hori bizirik ikusi duguna, da, Goenkale telesaila. Eta hori, euskararen erabileraren aldetik, bai hitanoa, bai emakumeen euskara, bai ipajaldekoa, ere, Manes pertsonaiarekin, Bizkaikoa, Gipuzkoa, Sakoneko, det, hori, eta horiek denak telesail horretan ziren, 21 urtez ukandugu eskura, behar bada, gure beste urratxetan, gure buruer, zilegitu ez diegun joera bat. Baina, euskara batuak momentu ontan betetzen ditu 50 urte. A ber, gaztelera batu zan oaindala mendeak, frantzesa batu zan oaindala mendeak. Orduan, teorian, euskaldun bakoitzak darama tripan, sabelean, hizkuntzalari bat, eta, bale, hola izango da, baina nik ez daukat. Eta baldin badaukat, lotan dago. Neri ez dititz egiten. Orduan, ez dakit nola esan kontua da, bakoitzak egin dezala, egin behar duna eta denborak asentatuko du, ez da dana, ez dugu lortuko, ez dakizen denboran, batuan lortzeko, eta hor gaski sozializatu esan duzu, baina ze gertatu zen, 78tik, Jaurlaritzak batua konsagratu zuen arteko urte horietan, da mirari bat, Euskaldunon artean mirari bat. Danak modu disiplinatuan Euskaltzaindiaren atzetik, pankarta altxata, eta gora Euskaltzaindia, eta guain atxe, eta guain gabe, eta guain ene, eta guain behar. Ikasi gendut zerotik idazten, bale, guk egin dugu batua, guain hor dauden horiek, egingo dute, batuaren eta euskalkien arteko oreka. Baina denbora behar da, hizkuntza bizirik baldin. Bai. Nik eskatzen hauena da, entzutea euskaldun gazteak. Esaten, batua
nik bi kasu ezagutu ditut. Batek itzulizun Dorian Grayren erretratua, Oscar Wilderena askoitik euskerara, eta, ondo irutze zait, baina esan zuen, eske batua ez dut gustokoa, edo lako zebete esan zuen. Beste bate bere esan zuen, eske batua ni ez naiz ni. Maiozu musu bat, eta esaiozu beti ez, baino askotan denborakin gauzak ikasten dirala, eta beak ere ikasiko dula. Saiatu geha horretan. Hemen emakumeen euskara batua da, zera izenburua. Euskara Batuaren historian, emakumeek ez dute, bintzat historia ofiziala ez dute pixo hundirik. Nik hemen aipatu ditut, historia horretan, bildu ditut, historia horretan, nolabaiteko protagonismoa izan duten emakume batzuen izenak, ez? Maripaz Ziganda da lehenengo euskaltzain urgazlea, 1951an. Marian Minaberri, Jana Mari Malarin, Martxelin Arbelbide, Madelen Jaurigiberri, Etxelet eta Jone Forkada, Baionako biltzaran izan ziren 1984an, ez ziren hor 8 gizon biltzen hemen ziren ofizialki astero, baina horien inguruan ziren Andereño, irakasle batzuk. 8 gizon horien emazteak. Danak emazteak ziren. Ez, kaso batean ez. Kaso bakarrian ez. Jone Forkada, bai, Julen Azpeitia 74an urgazle izendatu zuten, Milagros Bidegain, Julia Berrojalbiz, Arantxa Idiazabal, Carmel Esnal, Pakita Arregi, Antonen Lakara eta Begoña Arregi 3 urte geroago, 77an, Libe Inese Altuna eta Miren Goñi 78an izan ziren Arantzasun, Berrojalbiz eta Altuna ere bai, Tene Mujika Euskaltzain Ohorezko 75an, Carmel Errotaetxe 79an, 83an Arrantxor eta Bizkaia, Ana Maria Etxaide, Miren Azkaret eta Maria Pilar Lasarte Euskaltzain urgazle izendatu zintuzteten. Eta 80 markadan, Itziar Idiazabal eta Rosanbiren Pagola, 81an. Gero Natela Estura eta Salome Gabunia 86an, Igon Etxeberria, Ana Toledo, Lourdes Oñederra, Pilar Etxeberria, eta Suzuko Ainoa Tamura, Tokioarra, 86an. Gero hemen dauzkat, gaur egun, 29 euskaltzain, 24 euskaltzain oso, zeate, uste dut, horrezkoak beste 5, emerituak barkatu. Eta bitatik 6 zeate emakumeak, zu miren 82tik, Ana Toledo 2005tik, Aurelia Arkotxa 2007tik, Zagarrero Aleman ere 2007tik, Lourdes Oñederra 2007tik, eta Miriam Urkia 2018tik. Hemen aipatu hau ditut urgazle zeaten beste batzuk ere, eta zuei galdetu nahi nizuen, emakume moduan nola sentitu zeaten mundu horretan lan egiten, adibidez zu miren, lehenengo euskaltzain oso izan zinen, sentitu zenun, emakume izategatik tratu diferenterik, edo normaltasunez izan zen izendapena? Nik uste tratu diferentena edo ordura arte burutik pasatu etzitzaidana, hain zuzen ere euskaltzain oso izendatu nindutenean, edabideetatik etorri zitzaidala, ez erakundearen barrutik. Ordura artekoa normaltasunez bizi izan zenun? Nik 17-18an hasiko nintzen, Xabier Mendigurenekin batera irakasleen batzorde hau da, D tituluko azterketetako zeretan eta 1979 izango zen, Seber Altuben omenez kongresua egin zenean hasi nintzen lanak aurkezten, 80an gramatika batzordea sortu zanean hasieratik izan nintzen kide, 83an urgazle eta lef batzordean ardura desentekoak izan ditu hurrengo urtetan, eta barne jardunaldiak egiten genitunean eta lanak aurkezten zenitunean normaltasun guztiarekin, eztabaidak gizonezko izan, zein emakumezko izan, berdin ziren. Eta izan zen horrela, ez dakit, izendapenaren berri izan eta hurrengo ordutan erabat arrotz sentitzen itzan lehenengo emakumea eta niretzat ilusioa etzan lehenengo emakumea izatea, zan euskaltzain oso izatea, euskaltzainian lanean eramakilako urgazle moduan, 9 urte eta lehenagotik ere, eta ez nun oso ondo entenditzen. Eta gaur ere, oraindik begiratzen duzu igual
adinaren kontua izango da, eta esaten duzu, bale, lehen emakumea. Esan du, bueno, lehen emakumea izatez aparte igual zerbait merezimenduren bat eukiko nun. Eta gero ere gertatu izan zete, Euskaltzen lehenengo emakumea, ja, bale, eta zertan lan egin dut, edo emakume izateatik. Barruko harremana beti izan da oso... Naturaltasun bai. oso, ez? Zuk, Arantxa, etzinan izan arantzazun, baina zure bilagun bai, ez, Ramon eta Ibon. Eta Ramonek esaten du, baina erlea aldizkarian, argitaratu berri den elkarrizketan, esaten du, bueno, zuk esana dela, normatasun oso sartu zintuztela taldean, lur taldean, arestikin, da hori bai estatzen dezu, ez, edo, bueno, zuere nolabait euskal kulturaren munduan eta batuaren munduan. Bai, hasiera hartan bai, nik ez nuen, nire kezkazan, enitzala nahiko eskolatua o nahiko ikasia besteekin alderatuz. Gazteago ere bazinen pixkat, ez? Bueno, hilabete batzuk, Arestirekin gehiago, baina Ibonekin hilabete batzuk, Ramonekin urtebete, ez, adinkideak. Ginen, horretzuen trabarik egin, azkenian guk gustoko genituen idazleak asko ziran emakumeak, adibidez guk literatura frantzesa asko irakurtzen genuen, eta normala zan emakumeak idazleak izatea, etzan beste gauza arraro bat. Gero bai, nik egiaztatzen dut, hor taldeko ez jakinena hori izan nire kezka. Gero ikusi nuen nik banitula habilidade batzuk beraiek ez zituztenak, orduan ari jana ez jakina ez nintzen, baina orduan hola sentitzen nintzen. Gero gehiago etorri da emakumearena azpimarratze hori. Eta oroar konsideratzen da literatura, dala neutroa, literatura da gizonek egiten dutena. Eta guk egiten duguna da gauza berezi bat. Eta ni prest nago aitortzera nire literatura hormonatua dala. Nere hormonak eragiten diotela literaturari, naiz eta gutxinez 20 urte, olako hormonarik nere gorputzean ez dago. Baina beraiek ikuste dituzte eta zengo dugu. Baina nik hori onartzen dut, baldin eta beraiek onartzen badute, beraien literatura ere hormonatua dela. Orduan danak egiten badugu literatura hormonatua, nik konformai. Baina haiena hormonatua ez, eta nire hormonatua, hori da, guain hori gertatzen zait. Zoran aipatzen dena da orain gorputza, ez? Orain idazle berrietan da, Josu Alberdiren kasuan, Daide Rodriguezen bat, gorputzetik idazten dela, eta hori, badirudi hori emakumeek egiten dezuela, edo, igual gizonezkoena ez da ikusten, o gorputza... Emakumea da izaki erlatiboa, universala, absolutua eta 0 gradukoa gizona baita. Gugea markatuak. Harima hutsetan Zuek ez dakazute ez gorputzik, ez hormonik, ez ezer. Gorputzaren gainetik gaude, ez da. Ez dakit, etoplasma batzuk. Baina Markatuko karikatura, baina horrela funtzionatu du kultura universalak. Oaintxu arte, zuk esan dezu, nien nintzen jabetzen gero konturatu nintzen, eta margeri ez dakit, diraz, eta irakurriko zenuten, eta ez zinaten konturatzen, oain seguru konturatzen zea gehiago. Zu, bueno, pentsa ze meritu euskaltzain osoa izan zarela. Esan nahi dut, olako ez euskaltzaindian bakarrik, literaturan, euskalgintzan, kazetaritzan, leku guztietan horixe gertatzen da. Iristen diran emakume batzuk, eta iristen baitira bakan batzuk, horiek markaz fuerakoak dira. Eta zuek hirurak alako xeazeat, Baina gizonetan ze pasatzen da? Markaz fuerakoak daudela, eta markaz fuerakoak ez diren asko ere, bai. Emakumeak markaz fuerakoak ez bali madira, bikainak, ederrak, beren zea arloan, langile zoragarriak eta apartak ez bali madira, ez dira iristen. Eta gizona, bai, hori da, aldea. Hormonak hormona. Eide Rodriguez ari da prestatzen lan bat, gorputza eta emakumea eta ez dakiz zer.
jakinen argitaratu behar du, eta liburuska bat ere atera behar dute, eta egin dizkigu elkarrizketak hainbat idazlei. Eta halako batean galdetzen zu. Eta zure gorputzak zer dio idazten nahi zeanean? Esan nion, ni idazten nahi zeanean ez de gorputzik, esan nion. Momentua bururatu zitzaidana, baina bai, kezka hori badago, baina feminismoak oroar, gorputzarekiko kezka nabarmenagoa du orain duela 40 urte, baina gorputzarena, nik esan nion, nik ez de gorputzik idazten duen. Bai, behar bada, emazteak gorputzaren ekarri du literaturarat, bandezagun iparaldean, txoke bat izan da, hasi girelarik gure belaunaldikoak euskaraz idazten APZ-en eta notableen mundu bat baitzen. Eta hor gorputza etzen, hor espiritua zen, jainkoarekin komunikazio zuzenean. Eta beraz hasi girelarik egiazki gorputza hilerokoa gaipatzen eta beholako gauza, eta gero nik aipatu dut ere homoseksualitatea hori ere etzen oso ongi ikusia denbora haietan. Baina nahi dut, hori ekarri dugula eta euskal literaturarat, iparaldeko maiatzen inguruan, gehien bat, hori egin dugu. Eta uste dut, hor konturatu girela ere, euskararekin lotuko du, hor konturatu girela, nola emaztearen, gorputzaren inguruko hitzak, zoin apalesgarriak edo despektiboak ziren. Beti ziren laidoak. Eta egunez egun bazken, galde egiten nuen, eskatzen nion eta euskaltzaindiari, lan bat egiteko, emakumeok, euskaraz, gogotik eta gure gorputzaren errespetuz idatzi izateko hiztegi berri bat armatzeko eta beste. Hortan ari gira zonbait azken demorabetan terminologia batzordean eta ari dira. Egan nahi dut, emazten euskal literaturaren larat hurbiltzeak gauza zonbait aldatu dituela. Gero beti gelditzen da emakumearen nola egan. Izen hori literatura eta emakumea, euskara batua eta emakumea, baina beste hizkuntzetan ere gauza bera da, eman dezagun Frantzian ere, argitu zirazu euskaltzaindian sartu zirelarik, prentsak eta nola hartu zuen, baina Marguerite Yourcenar sartu zelarik Akademi Frantzez hortan, Akademian sartzea, zen Frantziako intelektualak berezi ziren bi taldetan, alde edo aurka. Eta oraindik ere, badira hizkuntzak, ez dute irudikatzen edo kontzebitzen ahal, emakumea sortzaile izan daitekela, idazle izan daitekela, eta hori Euskara munduan, behar bada Euskara batuaren eredu zabalago egiten ari giren hori esker, hori pixka bat pasatua da, badira oraindik blokajeak, hizkuntza mailan eta, baina orokorki gauzak aldatuak dira azken 40 urte hauetan. Literaturan bertan, barkatu. Literaturan bertan. Literaturan nahi du, bai. Oain Durango atarian dugu, urtero deskuiduan, zei emakumezko idazleren liburuak aurkezten badira, gazteak eta badira, beti aipatzen da, buma, emakume literaturaren buma, eta zei dira. Bai. Zer da? Estanda txikia da, baina dena inagosten. Baina oraindik harritu ite gara, eta, pipi, zenbat zerrenda egin ote dituzuzuk, eta kontatu ezkeo, gizonen lanak eta emakumen lanak, zenbat izaten diren, hori kuantitatiboa da, hori ez da sentitzia edo sentitzia ez dakit nola. Bai, bertsolaritzan ere antzeko zerbait gertatzen ari da, ez da? Beste. Kanona, alare, literaturan arra da. Bai. Publikatzera iristeak ez du esan nahi, gizoneko beto idazten dutela, esan nahi du, publikatzera iristen direla. Uste empiriko jarri behar dugula. Esan nahi dut, zergatik ez dute gehiago publikatzen, argitaratzen, emakumeek, emazteek, zergatik ez dute gehiago argitaratzen. Zergatik, esate baterako, liburu bat idatzi duten emakumeen kopurua oso handia da, bat bakarra.
Bai. Gero ez du segitzen, ze pasatu da, ze Mugaren bi gertatu da aldetan, hor bai, tarte bai, bai, hortan. bai. Ba, gertatu da, Zu jakin literatura ez dala bizibide, Hori da. behar dezula beste lanbide bat bizializateko, eta Ez dela ongi horrek ikusia denbora ere. eskatzen du, Virginia Woolfen gizona hiltzanetik bukatu zaizkigu mezena sola era hortakoak, eta gero lanbide bat baldin badaukazu zure bizibidea ordaintzeko, eta gero norbait Familia? zaintzeko baldin badaukazu, literaturari gelditzen zaion denbora oso txikia dela. Baina ematuko da literatura, ze nola, honek ez duen dirurik ematen. Eta nola gero eta garrantzi gutxiago daukan gizartearen zat. Orain, emedik aurrera, gizonak egingo dituzte gauza importanteagoak. Eta utziko digute guri literatura. Ibazalduak esaten du euskal literatura berandu iritsi dela, euskal literatura loratu dela edo kalitate hartu dula, literatura garrantzi galtzen ari da. Claro, Eta bai. horren barruan emakume literatura ere bide bera egiten ari da. Bai. Bueno, ondo, ez? Ikusten hau da. Bueno, amaitzeko gai bat aipatu nahi nuke behintzat Itanoarena, ez? Aipatu, bueno, zuei bidali dizuedan galdetegian edo aipatu dut, eta ez dakit, nik txikitatik Itanoa gertu sentitu dut, askoitian, baina konturatzen naiz ez dula bidea handia egin batuaren munduan eta herri edo zona batzuetatik, aparte ez, itxarok esan dit, Ipar Euskal Herrian bizirik dagoela, baina Euskal Herrian leku jakin batzutan ez. Eta horretaz aparte beti kezka bat sortu zait, askotan Itano erabili dudanean, erabili dudalako askoz erosoago mutilen artean, gizonezkoen artean, emakumeen artean baino ez. Eta orduan, halako izan duen erabileragatik eta izan duen bilakaeragatik ez berez Itanoa matxista dalako, baina batzutan erabilera matxista esote dan izaten, edo esote duen sortzen erabilera horrek alako giro, mutil giro bat batzutan emakumeak kanpoan usten dituena. Zuek hori nola bizitzen duzu, edo ze esperientzia duzu Itanoarekin? Nik Itanoa egunero erabiltzen dut. Eta normaltasun osoz. Eta normaltasun osoz. Eta gainerat beste forma batekin, familian eta eman dezagun alabari eta bilobari, xuka iniz. Beste aditzaren joskera bat da, erabilpen bat gehiago. Gana edut alokutiboa erabiltzen dugula, eta berdin beti danik. Berdin gizonezko zein emakumezko. Bai. Baina ez nok nahirekin. Eman dezagun amikuzen, baina amikuzeko euskaratik etortzen bainaiz, Iñaki Kaminoko hain handizki aztertu duena, gure amaren elkarrizketak ere badira bere liburuan. Eta gure artean, bai mutil eta bai neskak, Hitanoan nahi gira, eta umeekin xuka, amaekin xuka, aitaekin biztan dena zuka, aitaekin eta apesaekin zuka. Beraz gara badirela mailak, aditzaren erabiltzeko, eta horien ezagun gira txikitatik, kasik instinktiboki, kasi ditugu, baina jana edut auzoan eta denetan erabiltzen zien forma horiek, baina garaziko batekin xukaiko gira, baina baigorriko batekin sekulan ez dugu Hitanoa erabiliko, zenta haientzat Hitanoa sozialki maila apalenekoa baita, buhameek eta agotek zuten Hitanoa erabiltzen. Eta pixka bat gu amikuzeko gu gira ari gira eta mugan gira hor eta mugan linguistikoan gira, gu pixka bat buhameak bezala gira, edo jende ez hain etxeko jaun eta etxeko handere. Jana edut, Hitanoa erabiltzea badago, zuka aipatzen duzun arrisku hori badu, gizonezkoek gehiago erabiltzen dutela eta gehiago ongi ikusia dela hori, gailura ekstremen ongiak eri da. Ibon Gaztainazki gizonezkoekin toka mintzo da, baina neskekin ez da sekulan nuka mintzatuko. Eta hor, nik so egiten dut hizkuntza aldetik, Bai, horregatik ez da berez. Lehiak ere interesatzen da, baina. Egan nahi dut, ez dugula nor nahirekin, eta nola ezten pasatu Euskara Batua deitzen dugun hortarat, uste dut Euskara Batuaren helburuetarik bat izan dela lehenik funtzionalitatea, eta gero erresa izaitea ikasteko eta irakasteko. Gero Euskara Batua ikasi duenak nahi badu
ikasten aldu, to eta noa. Eta egia da, hori gertatzen ari dela, bereziki noari buruz, nokari buruz, talde feministetan, edo Euskal Herriko lesbiana taldeetan, gero eta gehiago erabiltzen da noka, pixka bat, eredu orokorrari desberdintzeko bezala. Eta aldarrikatzen da, emakumetasuna eta aditzaren bitartez. Gauza ederegorik ez da. Erregistroa ezaritu gara lehen, lagun arteko registroa zer da ba, eta no ez bada. Erregistroa erdi egina dugu. Pixka bat modernizatu beharko zenukete gazte. Belaunaldi bakoitza dauka bere zera, ez? Bere izkera, gazte izkera. Baina itanoa egina dago. Eta hain planteatu dezun galderari erantzunez, nire ustez, hizkuntzan gauza guztietan gertatzen den bezala, hizkuntzan bertan ez dago azerre. Ez da... Diskursoak dira, edo nola erabiltzen diran, edo hor dago gakoa. Ni batzutan ikusi izan dut, hori, eman dezagun bilera batean, ez dakit, bost emakume eta 2 gizon. Eta lako batean gizonak, eta esatezu, eta gu, hemen zer gea, arriskoak edo gazteskoak edo, eta bilera erdian, eta nik uste gauza horiek, bai, deserosatu sortzen dutela, baina bestela itanoa esaten dut, nik uste bultzatu behar dela dudia, Baina nik uste hor, esaten dezunean, 2 gizonezko eta beraien artean horrela hasten direla, itanoak asko dauka erabilera arauak eta horrek gizarte, igual gizonek emakumeari edo mutilek neskei noka egitea ez da hor ere beraiek ikasi duten itanoaren erabilera ez dakit, gizarte arau horietan behar bada ez dago emakumeei horrela egitea. Bai, oso... Eta hori dekuzkanpo, baina bilera formal batean, Gure kasuan nik ez dut sekula ika egin, ez etxian, ez inun. Eta euskerak duen niretzat gaitasun bat, da, generoari ez diola ematen adibidez gazteleraren garrantzia. Zentzorretan inglesen pareko gera. Eta nik hori asko eskartzen dut. Eta literaturan joku handi ematen dizu, zatik kontakizun oso bat egin dezakezu, zehaztu gabe, ze generotakoa da. Eta nik hori izugarri estimatzen dut. Eta ez dut ikasi nahi izan, ez noka eta ez ezer, hain zuzen bereizten ditulako. Eta nik eskartzen dut asko, ambiguedade hori. Adibidez, Lanik handina euskaraz idatzitako liburu bat itzultzerakoan gaztelerara generoak planteatzen du. Zuk esatezu, aurra daramate eskutik eta esan behar dezu, aurra... Eta inungo logikarik gabe. El colchón, el jergón, la mesa. El colchón, el jergón, la cama. A ber... Non daukaten... Ikasi egin behar da. Alemanez bezala, zergatikan ez da gauzak neutroa eta bestia, ez du logikarik generoarenak. Eta euskarak ez du hori, eta iruditzen zait, wow, benta jaundi bat. Baina, adierazkortasun bat ere ematen du. Neri arrotza egiten zait. Bantxe, ari naiz irakurtzen Arkaitzkanoren azken liburua, 80 orrialde edo daramazkit, eta hor mutilak beraien artean ika egiten dute be. Baina, bertsolari baten alabak, azpeitiko bertsolari izan baten alabak esan zidan, umeak dauzka, bat mutila bestean eska, umeari oso normala atatzen zaiola ika hitz egitea, eta alabari nahi dio ika hitz egin da etzaio ateratzen. Orduan, hor badago, baina, karo, esan duguna, ez da iktanoaren kontua da, erabileraren edo... Norekin eta nola erabiltzen den. Baina baliabide bat gehiago izan daiteke mandezagun literaturako eta baliabide zinez. Enetzat, nik oso ederatzen mitan. Euskal aditza enetzat monumentu bat da, baina hitanoa aluketiboa barnean da enetzat. Bai, ni sartzen naiz bertan, bai. Bueno, ikuspegi diferenteak daude horretan ditzen. Eta, bueno, ulertzen dut Arantxak esaten duna ere, galera bat ere badakar. Ez dakit, galderarik o komentariorik badezuen.
edo gozea handiagoa dan, jakin mina baino. Bueno, eskerrik asko, eta bai, izan esan. Galderekin tartea baldin badago. Bai. Komentatu dituzute, nik badaukat bat buruan, eta esan gabe geratuko. Hasieran nolabait, iruditu zait bi gai nahastu egin dituzera edo, guztiak ziren interesgarriak eta, baina euskalpen eta euskera batuaren artekoa, eta euskara batuaren erregistro formala eta beste erregistro kalekoaren arteko. Bi gauza iruditzen zaizkit desberdina direla. Eta, nik imagina dezaket euskalkiri gabeko Euskal Herri bat. Baina nekez imagina dezaket Euskal Herri euskaldun bat erregistro kaleko slang hori gabe. Claro, orain, aipatzen ez ikarena baldin bada konponbidea, ez dago masa kritikorik hori modu naturalean lehen erreproduzitzeko. Ordan, berez hori baldin bada atera bidea, hori euki behar duzu ikastoletan, euki behar duzu komunikabideetan, euki behar duzu, eta iruditzen zaitu ez da realitatea. Guk ez dugu ikasetzen duten. Ikastolen ikasi eta nire alabak ez dute ikasetzen. Nik ez dut planteatu ikernoa soluzio bezala, ez? Besterik gabe, nire kezkazat beste didatezi joan, ez? Euskarak ez dauka gaitasunik slang bat sortzeko modu naturalean. Edo pentsatzen duzu eta lan egiten duzu horren alde eta ez dakit nola, horretarako adituak, edo bestela ez da sortuko. Eta baldin bada konponbidea, hori landu behar duzu maila guztietan. Eta hori dagoeneko uste dut ez dugu egiten, eta erabaki genuen hori egiteko, hori ez da konponbidea, beste bat izan beharko du. Gazte argotaren kontua hori da. Gazteek berek asmatzen dutela kale kantoietan. Eta Euskal Herrian ze gertatzen da, euskerak ez daukala nahiko bizi indarrik hori hola berez eta zenez edozein hizkuntzatan egiten den bezala egiteko. Hor dago, koska. Eta ordun ze pasatzen da, horregatik egiten den nik behi hori euskaltasun aktiboaren aldekoa, naiz eta aperrikakoa izan liteken, edo esango diazute hori ez da sekula gertatzen, edo soziolinguistiketan, olako gaietan adituak esango diate, hori ez da gertatzen. Ordun zer egingo dugu. Lehen ez dut esan, gainera, instituzioen aldetik eta ETB-ren aldetik hor badute egitea, oain egiten duten baino gehiago. Ez dut, esate baterako eskolari ezin zaio eskatu lantzeko, ez da bere alorra. Ez da bere alorra, ezinezkoa da, ez dago kilo. Orduan, hori zenekin behar du. Hori, esate izuet, gaztek berek kale kantoietan, eta horrez ezin bada, zer egingo dugu, hasteko, nire ustez, ETB-en fikzioa jarri euskeraz. Berdin zait, euskaraz sortua den, berdin zaitez, behar da, euskarazkoa sortu eta itzuli. Bilak, dena behar baitugu. Eta horretan dirua jarri behar da. Sentitzen dut. Ez dakit nondikan atera beharko dan. ETB gaztelania batuak ez du behar Eusko Jaurlaritzaren dirua. Baina euskerak behar du, ETB bin gastatzen den diruaren parte bat, ETB batera jungo balitz, edo beste modelo bat, beste eredu bat asmatuko balitz, igual hemen dauden gazte hauek ikusiko lukete ETB bat ikusten duten baino gehiago. Eta espainolez, un poquito de por favor, jendeak nola ikasizun, nun ikasizun, telesail batean. Telebista espainoleko, telebista batek zabaldu zuen, esan molde hori. Eta hola gauza guztiekin. Guk bizindar nahikoa normala ez daukagu. Behar dugu dena. Behar dugu registroak, behar ditugu euskalkiak dena behar dugu. Eta batu zabalago bat. Eta hori nola egiten da nik ez dakit, baina alegin guztiak gutxi izango direla hori oso garbi dago. Badira saiakerak, eta slang edo argotari buruz, argian Mikel Azumenek egin zuen alako zerrenda luze bat, eta ere asiskok. Egin du alako bilduma bat, horiek ez dira zabalduak, ez dira ikastola bakotxean, berlitake biliburu ere. Egunkarian lan egin dugunok eta berrian lan egin dugunok, jungea biltzen. Jakingo bazen zenbat gauza asiskorena kopiatuta eta handa hemen eta olariagak eta dena jaso. Baina hor dazkagu. Sozializatu gabe, eta egunkari baten bitartez hori ezin da sozializatu, hori fikzioaren bitartez sozializatu behar da. Batez ere ikusentzunezkoetan. Eta... Gehiago ikusentzunezkoetan, idatzizkoan baino gure denboretan, bai.
Bueno, ikusi eta horretaz aparte, nik ez dakit gaurko edukiak banatzeko bide berri horiek, ze beste konstante bada telebista ere egunetik egunera gutxiago ikusten da, ez gaztelaniaz eta ez beste hizkuntza baten, orduan, bueno, horko labairu egiten ari dan bota bada, eta ez dakit, horrelako saioak beharko dute gehiago pentsatu beste komunikatzeko askotan sakelekoa edo antzeko gailu horiek hartuta bide horretatik zer edatu liteken. Literatura alde horretatik zarkitu da gelditzen. Bai. Horregatik aipatzen Eta ditut femininoa. ikusentzunezkoak ezbaitakit gero horiek nola mamituko diren. Izango dira, ez dakit, YouTubeko kanalak edo auskalo zer, ez Badira, dakit. jadanik, YouTuberak euskaraz. Bai. Txapelketak egiten ditu, Euskadi Gazteak eta. Bai. Bueno, onaino iritsi gea, eskerrik asko eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko.